zer espero dezakegu 14.630 biztanleko herri batez? Bere izenaren atzean zerbait izkutatzen alda? Memoria popularrean geratu alda giza pentsamuturik at dagoen zerbait? Mamuak, monstruak, espirituak, ovniak, edo besterik gabe ontz bat. Ongitorriak misterioaren ontzira. Gau honetan, herri bati buruz hitz egingo dugu, eta bere izena izan derataz, ontzerri. Kondare popularrak pista batzuk ematen dituzte bere jatorriari buruz, baina badago zerbait enkajatzen ez duena. Gaur, Vicente Cabrero daukagu, Deustuko Unibertsitateko katedratikoa. Gabon. Jakina, herri hau Andoaineko ontzerriaren izenarekin ezagutzen da, eta hiru teoria nagusi daude. Lehenengoak dio herri honetan ontz asko egon direla, bigarrenak garai bateko txanpona ontza izan zela, eta hirugarrena eta gian literalioena izaten da garai batean ontzak elizan sartzen zirela ostiak lapurtzera. Eta zergatik da hain erakargarria kasu hau? Euskal Herriko Unibertsitateak argitaratu du ikerketa batzuen ondorioz dokumentu bat Felipe Apezpikuaren egunerokoa izan daitekeena, non azaltzen duen nola ontzak sartzen ziren elizako leihotik eta ostiak eramaten zituzten. Bestalde, duela 13 urte, kabi fosilizatu bat aurkitu zen, non material genetiko estralurtarra izan zitekeena aurkitu zen. Javier Agerezekin hitz egin dugu, geologian aditua. Kaixo, Javier, zer kontatu diezagukezu sedimentu hauei buruz? Dirudi azkenean forma alienígena baten antza zeukana, ostia bat izan dela, ahoan. Beno, orduan ezin dugu eztabaidatu herriaren izena kasu honetatik datorrela. Itxoin, oraindik gehiago dago. Oklahomako Unibertsitateko adituek zerbait txundigarria aurkitu dute. Andoaineko hainbat puntu lotuta, hauen artean Bastero, Nafarroko enparantza, Trentxiki ibilbidea, Aitara Feliperen etxea eta kabia aurkitu zuten lekua, Belzeburen izarra agertzen da. Gainera, herriaren 400 urteak 1,5ekin bedertzen baldin baditugu, eta EAJak 2007an ateratako botoen 3%koitza gehitzen baldin badiogu, ateratzen den zenbakia 666 da. Gauza liuragarriak aurkitu ditugu gaurkoan, mila esker, Cabrero jauna, gurekin egoteagatik, gau honetan. Eta zuei, ezer gutxi esateko, hurrengo astera arte.